Agur bero bat berriz ikusentzuleok zarautzen gara Euskotren ligan gertatutakoa eskaini dizuegu erakustaldi handia Donostia Arraun Lagunakek, Zarauzko ikurrina eta 2 markak hobetu ditu egun bakarrekoa eta 2 jardunalditakoa ere bai. Ea zer gertatzen den orain ikurrina irabazteko, Orio da favorito nagusia atzoko errentari esker demoraldian zehar emandako maila kontuan hartuta, favorito garbiak dira oriotarrak, palmaresean zarautzen, 11 garaipenekin daude goi-goian. Eta hauxe da, atzoko egunak eman ziguna, Oriok Berme Urdei Beiri 12-0 Zirbenari 12 eta 54. Gero Getaria, Ohorezko txandan gaur estropada handia egin zuten ezatzo. Eta jarraian Donostiarra, Hondarribia, San Juan eta Kaiku bigarren txandan eta orain jokatuko den lehenengoan Lekitxarra, Ondarroa, Ares eta Cabo da Cruz. Zale desente, estropada eremua bertati bertara ikusteko, gogora dezagun sailkapen nagusia nola dugun, Oriok 152 puntu eta 10 jardunaldi irabazita. Bigarren posturako Burruka, Zierbena eta Donostiarraren artean, laugarren Berme Urdaibai 113rekin, gero Hondarribia, Getaria, San Juan, Lekitxarra, Ares, Ondarroa, ikusi Kaikuk nolako tartea lortu duen 14 puntu Kaboren aurretik, lasai daude, badakite. Beste 14, Ondarroa eta Kaikuren artean. Hortxe daude erdi-erdian, eta zuloan Cabo da Cruz. Eta orain, protagonisten hitzak. Es un equipo caliente, con ganas, pero también que tiene que saber que sin remada las cosas no van a salir. No, hoy va a ser una regata para nosotros casi diferente, independiente a lo que es la bandera. Una regata en la que quiero que el equipo salga igual de valiente que ayer. Estamos un poquito desconectados de las diferencias, incluso con Bermeo que nos podemos jugar el segundo puesto. Vamos a hacer nuestra regata, que tenemos bastante trabajo dentro del bote como para estar pendientes del resultado global de la bandera. Bigarrengo luzeko, bigarren erdira arte, komila artean zai egotea, remontatzeko aukera horiek hor izango ditulakon. Poparian beti asmatu ez nolako talde batekin, ariketa hori hotzen itia oso zaila da, oso zaila. Oso zaila. Eta talde honen ezaugarrin barruan, are zailago. Eta horrekin gatzen naiz. Edo estadistikak esaten du, marea aldaketa horiek ez dira oso bizik, Laun baten alde bat ona danen, iganden besti izateala. Aberrala dan, ez dut asmatuko ni padioz, baina aberrala dan da batakin guztua. Alako errespetua diote kiroloni eta alako emozioa sortzeit zarautz bezalako bandera batek, ezinetela esan helmugara aiatu arte bandera irabazila donikan. Bueno, osalzamen diren adierazpenak, Ikaina eritu zait bukaerako. Alako errespetua eta alako emozioa sentimentua. Berdina sentitzen dut Miguel honea zautzat horrita estropada jokatzen, benetan. Horixe, hau tradizioa baita eta hau adenean daramagulako. Hori da. Daraman dezagula, urte askotan. Hori da. Bestea Dani Perezena, Egurra. Nola esan duen, arraunketa ekipo talde bero bat da, baina, eta painek eragarria jarri du, arraunketari gabe, ez dago ezertxo ere, kirol honetan. Alegia, estropada erdia goi mailan egiteak ez du balio, gero erortzen bazara. Hori da. Hori da atzoko irakurketa, entrenatzaileak egindako abentzat garbia da. Hori da. Bueno, guazen aurkestera gure mutilak, lehenengo kaletik Ares eta gaur entrenatzaile jaunak bere burua kanpoan utzi du. Eta bi aldaketa, aldaketa asko tostetan eta sartu diren arraunlariak, Daniel Gartzia Baborrean, Alejandro Fernandez, estribor espalda. Bigarren kaletik Lekitxarra izango dugu eta osertz aldaik garbi ditu gauzak, betiko bidetik. Batez ere estriborrean, hirugarren da seigarren tostetan urren ez urren, Kortez eta Uriza sartu dira. Baborrean zer, horra, Kepa Ginaganketik, Beñat Robles eta Diego Otero tosta bat aurrera eraman ditu, sartu den laugarren arraunlaria, Kepa Arantzamendi, Babor espaldan hori bezala. Bueno, guazen hirugarren kaletik arituko den Ondarroarekin eta aipa dezagun, Ondarrutarren ontziari dagokionez, istriborren mugimendua, Zabal eta Barura, eta ontzier dira eraman du Iriondo. Atzuanketik aritu zen Iriondo, gaur horra, Unai Zabaleta, Alberto Landa eta Joanes Solo Zabalere sartu dira, estriborrean, Baborrean sartu direnak,
una espediala honeta eta beste aukera bat, babor espaldan Jon Azpiro zentzat. Bueno, eta laugarren kaletik Cabo da Cruz, berako bidean den kuadrilla, eta hemen txopan aldaketa, astebururo bezala, Gago barrura. Aspaldiko estropadarik itxurosona egin zuen atzo Boiroko taldeak, aldaketa bat baino ez, Gabriel Arko sartu da, Cosme San Pedro alde batetik bestera eraman, eta Iago, eta ez horixe bi aldaketa, Patroia eta Gabriel Arkos. Asko ere ez ditu ekartzen, ordezko kopurua ikusten badugu. Ba guztira, Miguel, 16 lagun. Begira, teknologiarekin gorabera txiki bat, eta GPS aldaketa dirudienez Kaboko gorrien traineruan. Non ari zaio jartzen? Ikuste Horrera mangote du? zerbait, gorabera txoren bat badute. Ordezkoa, olako gorabera denean oso osorik aldatzen dute. Ea ba. Bueno, hauen artean denborarik honen atzo lekitxarrak egin zuen, 20 eta 47, Ondarroari atera zizkion borobilduta ia 4 segundo, bat gehiago Aresi eta Cabo da Cruzek 20 eta 54 markatu zuen. Esan behar dugu, Caboren goraberak ikusita, atzo behintzat, leian mantendu zela bukatu arte. Aspaldiko estropadarik onena zalantzarik gabe eta hortik aldakitarik izan. Eta Miguel, esan behar dizut, iragarkietan gendula zer egin dudan. Urrengo asteko mareak ikusi, 81ko koefiziente. Bizi-biziak. Ez dago gaizki. Non, Ez dago gaizki. Ondarroan eta Getarian. Gaurko doblea, pentsa, 6 ordutako marealdian urmasegia bikoitza mugitzen da. Hori da, hori. Hola, azkar eta motxean esan da. Bueno, aurrera pentso bat, gure zalentzat, ezta? Bai. Bueno, ba, lau ontziak kokatzen ari dira, epaileen agindutara dira, eta epaileak orantxe lehorretik zuzenketak egiten. Lan berezirik ez, gaur, lehen kalekoa irute zaigu, Ares, pixka bat atzeratuta, abantean ari dira, brankaldekoak, eta dida batean kokatu dira. Bandera txuria goian, Horrentxe, semafora gorri, bai berdea! abante! Aurrera! Arazori gabe, dida batean. Bueno, lekitxarrak ere nahiko du, Atzoko, gantza edo beste itxura bat eman, Bueno, Hasieratik elkapen geratu zen atzean. nagusian San Juanek 78 puntu ditu eta lekitxarrak 75. Mikel, esan behar du, begira, hor ontziak geldirik, hause gustatzen zaigu. Etorri daitezela itxasoz ikustera, baina horrela egoteko. Geldirik. Ondarra 45 palada, Ares 45 erdian. Ondarroa branka aurretik sartuta, Cabo 2 segundu galduta, hasierako txampan, 45 garren segundu. Lau talde hauen inguruan, batez ere Lekitxarra Ondarroa eta Ares gauza on asko erakutsi dituzte, behar bada, oraindik gainditu ez dutena, erregulartasuna lortzea, alegia, Lekitxarra esaten. Ondarroak berak Aresek puntualki edo askotan gauzonak erakutsi bai, baina larun batetik igandera, horregatik daude lehenbiziko txandan, bagora berak gehiago. Begira nola dagoen, Urazala nola dagoen. Ondarroak irtera bikaina, Bai. Lekitxo eta Aresi 2 segundu, Kabori 4. Ondarrotarrak 3. kaletik gaurko honetan, ikusten duzue. Eira Cabo. Atzo hasieratik estropadan sartuta, gaur hasieratik askotxo galduta. Dira, una Zabaleta gaztea Istriborretik erritmoa markatu, Zabalorren kapitaina, Hasier Hiru eta veteranoa. Dodoia, nola esan duen. Xagua dau. Hemen ondarrutarrak. Janet Jimeno, patroi lanetan. Hau da irudia, banaka koiti. Urukainarekin, zango du, beharrituta nago ispilua dirudi. Hemen Ares. Hauek ere gozatzen. Aurreko Bai.
jarduna askoz ez ere gordinagoa izan zen kuadrilla honentzat, baina demoraldi oso on ari da egiten. Atzo aipatu genuen, Bai. egitasmo sendo batekin igo dira, hori berresten ari dira, horra etxeko estropa izango dute, eta izu, kontxa ere badator, eta beraien aukerak izango dituzte. Zalantzari da. Itxaropena bentsat, bizi-bizirik dutela helduko dira zailkatze estropada. Eskola Beldigan 9. dagoen taldeak pentsatzea Donostian irailean egon daitekela, hori ez da lokeria, Bidezkoa da. Ahí va el ritmo, 36. Ontzi bat ondarrutarrek, Lekitxarrei, Ares 5 segundora eta Kabo 6. Nola esan dien, hause da gure ritmo, gurutxontzia ritmo. 2 detrás del escape. Sigue que va buena. Ahora. Y pisa. Y pisa. Bueno, lehen txandan ari gara, hauetako batek playoffa jokatuko du. Gaurko honetan playoffa jokatuko duena, bigarren txandan dugu. Kaiku, atzoko lan onari esker, baina gogora dezagun nola diren gauzak bigarren mailako ligetan. Eta atzo hemen Zarautzen Santurtzi garaipena lortu zuen, Lapurdi on baten aurretik, 3. Arkote, 4. Zarautz. Zailkapen nagusian, Santurtzik 129 puntu, Arkotek 128, gero 3. Zarautz 112rekin. Santurtzi eta Arkote, bi estropada falta dira, matematikoki dana ez dago eginda Arkoteko entzat, baina errenta izugarria dago. Bi hauek izango dira, K-ligako ordezkariak playoffean. Eta Galiziatik, txapela eta bigarren posturako zalantza dago oraindik. Tiranek 78 puntu eta Meirak 3 gutxiago. Hori ez dago argi, baina txapela izango dela aurkari nagusia, mendebaldetik arrantzara etorriko dena, hori jakina da. Eta kae bat ligan kontuak, azkeneko urte luzeetan, baino argiago. Batez ere, bigarren postuan, Arkoteren lana ere, goraipagarria egin dut. Bai, esperientzia handiko kuadrilla, ibilbide luzeko arraulari asko, eta hauentzat urte askotako helburua izango litzateke goruntz itzultzea. Bai. Ondarroa Lekeiti hori 4. Ea maniobra. Biziko luze, azkarra. Ondarrutarrak aurretik, 4 eta 50. Nahiago nuke aurrera ikusiko bagenitu, 20 minututik esten, ontzia. Zer esanik ez, lehenbiziko txandakoak. Kabori 4 eta 54 markatu diote, baina atzetik joan dira. Zakatzen hasita hor bia batera zakatu ditu. Bai. Bigarren tokian Lekitxarra doa 5 segundora, Ares 3. Zortzira, Kabo azken tokian 11. Beno, orain poparean badatoz, eta esan ari gara, baldintzak osoak daudela. Atzo aipatu genuen, kanporantz, itxasoak, enbarazurik ez, barrura lagundu. Gaur, enbarazu gutxiago eta lagundu ere gutxiago. Baina, hor dauden horazta horiek, bultzatzen dute. Jon Salzamendik oso ondo ezagutzen du estropada eremu hau, eta argi izpi bat ikusteko itxaropena badu. Bai. Badu. Gaur esate baterako, arraunlariak bai, baina ontzia, sentiberatasun handia duten patroientzako, gaur, marka dezakete. Ez hartzetik, zerbait hartzera, aldea handia baita. Ea orain poparea. Ondarrutarrek 4 segundu luze, koherrenta izan dute. Ea orain poparean hori zabaltzen duten. Irakabore, Mikel, 33 palada terdian gaur ere. Hau zerbait aldatu dute, azte honetan, nabarmen. Baina iruditzen zait gaurko Kabo atzokoa baino apalago dabile. Segundu asko galdu ditu diadani. Atzo zekale eraman zuen, hemen daukat. Cruz. Atzo 4. eraman zuen, hori da, eutxi egin zion, joaterako garaian, eta gero barrurantz asmatu zuen. Ondarroak barkatu Lekeitio hartuko luke, olatu gehiago, iruditzen zait. Bai, argi. Atzean ez da geratu, Sí. Atzean ez dira geratu. Hoitxiko diot, lehen esan dakoari, Ez dakita beria, baina olatuak hor daudenak, aprobetxatu daitezke.
Bueno, gaur... Haizea oso motel, 2-3 kilometro orduko anemometroa markatzen diguna. Maria amaiketerditan hasi daia jaisten, baina denbora gehiago beharko du. Aurten, pasaden urtean ekaina eta izan genituen, itxasoaldi latzak, txapelketak garaian, eta gero urtea ere ala joan zen. Aurten Donostiko ura, Donostiarrak eraman zuena, beste bakarren bat, baina udara iruditzen zait gozotik doakigula. Bai, alaxe da. Hor kanpokaldean txalupak eta kanoak eta ontzi kuadrilla ederra. Bai. Getari aldetik irten dakoak eta hori aldetik ere bai. Luze ondarro batzera, Antiguako ama errenta mantentzen ari da. 5 segundo, Lekitxarraren aurretik. Kako txartean, ze kilo diferente ondarroan edo Lekeition. Lekeition jendea erak dira, moduak. Hauts tono biziagoak entrenatzaile izketan, hemen begira, hemen isilago bezak. Bat ez da bestea baino bea, estiloak dira. Bai, hori da. Batean entrenatzailea barruan doa, hemen lehenengo aldiz aurten kanpoan da. Arrasti jauna. Hemen Lekitxarrak herriro. Erritmo biziagoan askoz ere. Diferentzia egonkorra da, bai. Tuta 4 segundo. Begira, 39 paladan, hola esta horien gainean, eta ondarrotarrak 30 minutuko 3 palada gehiago, joz. Segi gainean. 3 segundo, bai, gainean datorre. Bai. Txiki-txikia. Begira, olatu horiek, bai. 2 segundora, hori olatua da, bai. Olatu luzeak, baixuak, bai. Bueno, 10 minutu azpiti. Galdutako errentaren erdia errekuperatu. Lan erdita. Jurgi pronto. Antiguako ama aurretik. Bai, unaix. Estuago Lekitxarrak, azkarrago ikusiko dugu. 9 eta 56. Antiguako amak, Lekitxarrek 2 gehiago, 9 eta 58. Arezen maniobra, zabala, 10-06. Zeinen garbi ikusi den, gutxitan bezien garbi, ondarroa eta Lekitxarraren ziabogetan diferentziak. Estuago Lekitxarra, ia metro bat estuago, baina gero kosta egintzai ateratzen. Ondarroa zabalago, baina geratu. Bueno, maniobra ostean 2 segundo. Ondarroak Lekitxarren, Ares amabira. Atzetik Cabo da Cruz. Bai. Zemez, hor mezua da, segi. Poparean egurtuko dizkiago eta. Kako txartean. Ados, Mikael? Bai, noski. Eutxi, irakurketa hori izan da. 5 aurretik ibili dira. Bira jarri gara. Begira, irudi honetan, ritmo diferentzia, nabarmen. Enfilazioa ere ezberdina guztiz. Galiziarrak oso atzean. Estropada erdian 12 segundo galduta, eta Cabo 22 galduta. Caboren aurpegirik apalena ikusten ari gara gau. Begira, 34 pala, orentxe zabaltzen arranko eta Lekitxarra. Arretutan nago enfilazioekin, Estribor-erago ondarroa, Bagor-erago Lekitxarra, xagua. Ritmo aipatu duzu eta ze ezberdina den baita ere entrenatzaileen kudeaketa, taldearen kudeaketa. Oso zehatza, oso landua, postutan eta gauzak garbi dauzkala ikusten dugu, osertzaldaik oso finkatuta arraunlari bakoitzaren lan postu. Alderantziz jende berri gehiago, gazteak eta badaitu, eta kanpotik ekarritakoak eta barre erraztik eta
errazti askozez ere bila. Guk gure apuntetan kolorez berdinarekin jartzen ditugu postuak eta hemen kolore gorri eta berde asko. Ondarroan bai. Konparatzen badugu Bestean urdina ikusten daia bakarrik. Postuak bat distriburreko bandan, Lekitxarrak Aldaketa gauza arrarorik ez du berezitasunik eta alderantziz Ondarroa beti ematen du nundit zukutuko zerbait bila. Estiloak ere badira, esate baterako, bat aipatuko dizut, Joseba Fernandez. Bere ibilbide, Miguel, loriatxu eta oparoan. Joera, beti ere, ondo doana ere, beti zerbait nundik hobetuko. Beste batzuk, eta ez naiz baloraziorik egiten naiz. Seguruagotik edo beste estilo batzuk izaten dira. Eta gero beste gauza bat. Goi mailako kuadrilla batean aldaketak egitea zailagoa da. Banderen lehian zaude eta da. Baina kategoriari eusteko helburuarekin doanak ere erantzukizun izugarria du. Eta hor, errazti, ausartenen artean jarri behar da beti. Gaztea sartzen ditu, frogatzen ditu, gaur hemen biharan. Egun batean ez zara moldatu, berdin da, beste aukera bat emango dizut. Hori begibistakoa da, eta hori arrobiko arraularientzat oso lagungarri da. Begira, gaur 8 Ondarroak, arrobiko, eta 9 Lekitxarrak. Segi, Aimar! Segi, Segundu bakar batera kokatu dira Lekitxarrak, Bien artean dago burruka, auzokoak, Ike historiko ere bai, baina guk distantzia hartuta pixka bat kanpotik bi atxalotu behar ditugu. Euskal Arraunketarentzat funtseskoa da horrelako klubak izateko. Baiteko aztegi, bibero natural hauek. Horrelako arraunekarteak utxe egiten azten badira, argirik horrien horixe izango da. Akau, hori da. Bueno, badirudi, Lekitxarrak azken luzeantena alde izan dezakeela, baina argi. Euskal, Paboia minutu erdi galduta, hauek beste bidai petral bat egin dute Galiziarun. Horentzat kanpaia entzuten da, Miguel. Opa biei, 20 minutu dipirakoa. Barneratuta dute, Bai. Kabokoek barneratuta dute. Begira, ordezkari bezala Romero etorri da, distriborreko arraulari historikoa. Eta horrek postu nau. Ikustea, lehen urtean bukatu, kluba kinkalarrian dago, baina nik jarraituko dut ontziarekin. Oso lehiala, klubari... Horrelako momentutan, horrek balio bikoitza du. Lekitxarra ateratzen aurretik. Bueno, 11 bientzat, 15 eta 11. Hemen Ares, 12 segunduko atzerapenarekin. 15 eta 23. Eta orain azalduko da, Boirokoen ontzi gorria. Animo hemendik, Kabokoei. 15 eta 29. Azken maniobran, Cabo da Cruz. Erraz aritzen gara, gaur arratsaldean Boiroraino joan egin behar da furgonetan sartuta, horrelako kolpe hartuta. Etorri berria garago, aurreko asteburuan, eta... Lekitxarra azkarrago atera da, Ziabogatik, lehenera azkarrago etorri da, badirudi orain dena aldeko duela. Hartu dizkio, 2 segundo, dida batean. Mogora, Ara? Batua. Ara? Atera! Segi, atera jo! Segi, atera! Patroi honek, oso honek ezaguarri asko behar dituz. Etzako bat, gero baino gero garrantzitsuagoa, gaurko moduko giroarekin, barrurantz eta poparean, olatua sentitzea eta hartzea. Nik horixe aitortzen diot, niretzat eta askorentzat patroirik onenatena, Gorka Aranberriri. Batez ere diferentzia hor markatzen du. Itxaso handiekin edo lidertzen ere, bai, bikaina da, zalantzarik gabe, batez ere bai. Erne, Xanetek ere hartu du. Bai, horixe. Zer den, Patroi veterano bat, eta gazte bat, ate joka baina indartxu datorrena. Bai. Atea jotzen eta konfiantza, zibilbide luzea egiteko gogoarekin. Hor kanpoko aldean, begira, una zala pixka bat zertxo baita aldatu. Hala, komeni guri. Ara, begira, kale bat estriborrari eman da, biak.
Orain Xaguak Baborrera jotzen badu, estu hartu dezake Xanet Jimeno. Atzo 3 segundu luze atera zizkion Lekitzarrak Ondarroari. Ea gau. Batean entzun du Xagua, aurkuren bat abertzen remontada. Entzun du. Argi Ondarroa, Argi Ondarroa. Falta dira, parean jarri da. Bai, erritmoa zarritzeko margen gehiago du Ondarroak. Ikuskizun polita, Bizkaialdeko bi traineruen artean hemen Zarauzko uretan. Zarauzko 28. ikurrina dugu jokoan. Eta hemen lehen txandan, Lekeitio eta Ondarroa eta Lekeitio burruka bizia. Ondarroa 2 segundu atzetik ibili, 3 ere baino batean, eta hor txegia bat aurretik jarri zaigu. Olatuari zene jotzen dio. Hor dago koska. Eta zeini etortzen zaion. Zeini etortzen zaion, noski. Etortzen ez den olaturik ez dago hartzerik. Ondarroa eta Lekeitio eta Ondarroa. 42 paladan, Lekeitiarrak. Lekeitiarrak motorra bero egin da. Horrela jarraitzen badute, bideo finisa berriz erabili beharko dugu. Jarri dezatela bada espadere. Atzean Ares 23 segundora, Kabo 40 batera. 20 minutura urbildu bintzat egingo dira. Hauxe da, Haue jotzen hasi dira 17. minututik erio batean. Ea. Eta bukatzen ez dena. Bukatzen ez denen joaldian. Neroni harin ez nekatzen. Ondarrutarrak Ababorrera. Bai. Orain baina barmen. Ondarrutarrak Ababorrera doa. Bai, Ababorrera eta Lekitzarra estriborrera. Bai. Eta Lekitzarra estriborrera. Lekitzarra bere kaletik eta bai. Norabide ezberdin hartu dute. Ababorrera goibili da goiko etxe. Bai. Begira Lekitzarra, bitik eta lehen bizikora, bukatu nahian. Ara. Ze amaiera ikusgarria. 80 metro. Bideo finisa tartean dia burruka. Lekeitio bizi dator, Ondarroaren brankan txedat. Bideo finisa. Jaun Andreok, ez dago ezer adierazterik. Azkeneko kolpean baliza parean Lekitzarra sartu zaio. Ea pantailan zer agertzen den, oraingoz ezerrez. 21 eta 53 Lekeitiori, 21 eta 62, 900 Lekitzarren alde, behin-behineko datua da hori. Hemen dator Ares. Bai Ares. Ia minutu erdira, 20 eta 18 Aresen denbora. Eta Cabo da Cruz. Laugarren kaletik. Ondarroa ematen du, Hala, barren lineatik adirazi digute, Ondarrutarrak aurretik izan direla, orantxe Cabo heldu da, 20 eta 58. Marra ikusiko dugu, begira, Antiguako ama. Baina horrengo paladan, hortxe. Abiadura hartu. Eta paliza parera ere Ondarroa lehenago izango genuen. Antiguako ama izan da beraz lehia horretan garaile, ea epaileek, denborak aztertuta aldatzeko denbora ere beta emango diegu, iragarkietara goaz eta berehala sailkapen ofiziala eta baita ere noski bigarren txanda bikain bat, lehen kaletik Donostiarra, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik San Juan, orain Merkatal aholkuak. Eguerdion guztioi, hemen txegara Zarauzko ikurrina joko handelarik, lehen txandan bideo finisa erabilita erabaki dute epaileek zein izan den bizkorrena, Ondarroako Antiguako ama azkenik, 20, 11 eta 10. 32 gehiago erabili ditu Lekitzarrak, hirugarren Galiziako Ares eta Galiziaktik, baina
Beraxeagoko Arusa itxasadarretik, Cabo da Cruz. Orantxe ikusiko dugu albistea jaso duen momentua, entzuten Arreta, Xanet eta bai. Barrutik, Barrutik, aurretik sartu gara. Bueno, Eritz, nahi duzunean. Alaxe da, Mikel, eta protagonista berarekin gaude, Xane Jimeno, zorionak. Eskerrik asko. Nola ikusi dituzu azken metro horiek, arraunlariek normalean ez dute baimenik begiratzeko, zuk bai ordea, Lekitxarra, Ondarroa, parez-parez, dakit, azken metro horiek nola bizi dituzu? Nik uste bat arrola esan baino keixa bat urabela ni paino. Ni nizun zuzen, behire aurrea, deseaten estropaia maitzeko, igual nik azkan metro nero behatu dut, eta ikusioten aurretik gaine dudoso, asatzen lasaioteko eta fotofinisa zainonga eta bai, aurretik azkanin de posik, Lekitxarra gainatzetik, azkanin pika gaude posik. Xanet, irregulartasuna da Ondarroari aurten definitzen dion ezaugarrietako bat, ez dakit nola daramazuen hori, zer bilatzen ari zeaten, mutil berri asko ere bai, konta iguzu nola doan demoraldia? Bai ez, jentik esan da, negatibotza joten da gure temporadei, bai nintzat oso positibure, oso jente gaztiga erramuntan etxen da gaina, aztin bat minimo danok etxen daukasi, da hori oso positibure eta bai, igual entrenamentu enten lortzen dauen nivela ondiokan ez du lortu, hori egitxira, baina, bueno, ondiokan estropa oso importanti faltari eta nik uste dut regulartasune lortuko bela eta ondo biliko gala ondiokan. Bai, errastik aukerak guztioi ematen dabil, garrantzitsu gainera arrobiko talde batentzat, Lekitxarra ere arrobiko taldea da, txopan, txaguak, zuri urte batzuk ateratzen dizkizu. Pentsatzen dut, bueno, errespetu guztiarekin, erreferente bat ere bai, zuretzako naiz da Lekitxarra izan. Bai, ez, azkaninen ez da, otamaik urte erostun trainerun, da hori azkanin barbaria bat, ez? Nik euran kontra kompetiuta irabazti nintzako ere bata, eta gaina xaua eta moruko patroi batzuk oso politzen nintzako. Xanet, zorionak eta orain jaietan disfrutatzera. Eskerrik asko, intentako bai. Ondarrutarrentzat, egunereko garrantzitsuak izan dira hoiek. Bueno, guazen, horiak etorri dira hemen garaipen handiaren bila, baina Orezko txandaren aurretik badugu beste bat. Donostiarra lehen kaletik, errepasa dezagun eskifai hori. Hori da, aldaketa nabarmena, Unai Loiarte. Loiarte, Ababorretik. Ababorrera sartu duela, Izmendi eta Repeto sartu dira boskarrenean, eta intxa uste ikusten dugu, 3. tosta Estriborrean. Hori aldaketa esanguratsuena niretzan, Miguel. Halaxe da, Igor Frances joaten da normalean hortik, eta gaur Loiarterentzat aukera. Guazen, bigarren kaletik arituko den Hondarribiari buruzko datoak errepasatzen. 3 aldaketa, eta hauek ere Mikelek, azte bukaere, baina askotan egiten dituenak. Andoni Irazoki, 4. tostan, espaldan Peña Talkain eta Matxin Kolas sartu dira, Xabi Olasko garentzat, tosta aldaketa. Espaldatik, Ababor 3. tosta. Eta 4. kaletik, bueno, lehenengo 3. kaletik Kaikutarrak ebentxe ditugu, aldaketa gutxi. Bat, Diego Castro, Estribor espaldan, atzo Jonin Anketik ateratzen da askotan, eta gaur ara bidali du. Hori da. Eta orain bai, San Juan darren kuadrilan, Joseba Fernandez gaur ere barruan. Baina, hoi baino aldaketa gutxiago egin da, alegia, Paborra atzokoa, oso esoiko hori Estriborrean. Xabi Arrua Barrena bigarnean sartu da, Mikel Etxabe Ankara pasadu, Francesco Amos hortxe espaldan, eta aurrekalari Oier Mugertza. Eta hemen, Miguel, aldaketei buruzari gara, aldatu dena, aizea. Lehenengo aldiz, 10 kilometro muga hori pasata, 10 kilometro. Nabarmen. Hemendik ikusten genuen, Igeldo aldetik eta Donosti aldetik, iluntasuna patzit horrela, eta aizetxoa. Bandera txuria, semaforoa, gorri, berdea orain. Abiatu dira, jaun Andreok, Donostiarra lehen kaletik. Garraian Hondarribia, 3. Kaiku, bi berdeak, 4. Arrosa. 58 paladan. Ez dut gogoan, sekula santan, 58 paladan, traineru bat hartu. Eta lankideok, aipatu behar momentuz asko espada ere, haizearen presentzia nabari, hemen mare aldaketa, bueno, laizter da, eta bintzat esan genitzake, haizea bintzat agertu dela, Zarauzko urrauetan. Bueno, ufadarik handiena, iragarrita genuen, 15-16 kilometroko mailako izango zela, eta heldu da, bat behintzat, ikusi dugu, Ibon. Bai. Eta normalean joera izaten da, oraintxe ekarri aldia, aizetxoa, ez da ikeragarrizkorik, hau egon kortuko da, eta nire ustez zerbait bera egingo du. Lehenbiziko txandan, iruditu zait, marka egiteko moduko giroa zegoela.
orain dagoen bezala etzait iruditzen, baina gaur treneru dezente ikusiko ditugu gure pozerako 20 minututik bera. Bueno, San Juan eta Donostiarra, hori zua, Kaiku 3 segundoko atzerapenarekin. Konparaketa egiten badugu, Kaiku Arezen demora markatzen ari da, Lekitzarrarenak. Baina, txanda horretan, azkarren abiatu dena Ondarroa izan da, gero txanda irabazi duen Arraunek artea. Orain San Juan eta Donostiarra Ondarroa baino segundu bat bizkorra. Ondarribia, Ondarrutarren denborata. Arraun Altzata, Arkaiz Diaz. Bai. Irtera ona San Juanek, Josua Fernandezek esan zigun, ustalian, helburua bigarren txanda gobernatuko balukete, noiz o noiz, aukera polita dutera. Bai, baina, gero normalean bigarren txandan aritzen den bat, gaur gorezko txandan ikusiko dugu Getaria, eta atzo Getaria oso indartsu bat, Getaria handi bat ikusi genu. Horio alde batera utziko bagenu, sasoi betean dagoen treneru eribitzen zen. Begira orantxe, Donostiarra, San Juan eta Hondarribia pare-parean, Kaiku Laura. Joseba Fernandez. Magarren estropa daute du. Eta amaika urte eta horrendik hor barrua, hortzak estutu eta eki. Bire irubranka horiek. Gorputzak askotan esaten diola, Joseba nahikoa da, azkenikoa agian hau izango dalakoan edo, baina Joseba... Eta hor dagoenerako... Arraunlari peto-petoa da. Eta hor dagoenako, orain dala hauek urteko konturiok batiotan ez da izango, baina berea ematen duen sinale. Eta ontziari transmititzen diona barrutik eta asko. Begira, Hondarribia 3. kalera joan da nik uste dut propio hori Joseba Munarrizek kalkulatu duela. Ipartxoa sartu zaigu, pixka bat estriborrari eman, orain etorreko da, natural. Bueno, teorikoki, zailkapen nagusia ikusita, Donostiarra ikusi beharko genuke, txanda honetan nagusi, ikusiko dugu, Hondarribiak zenbat estutzen duen, eta San Juan ere, ematen du gaur lehiarako dagoela, eta ea nola moldatzen den. Kaiku bere aldetik, beste estropada mota bat egiten. Bueno, Donostiarra aurten horrezko txandako trenerua da, nabarmen bigarren postuan dago. Burrukan, gaur, Zerbenak 125, Donostiarrak 124, baina aurretik ere jarri izan da. Hauen dela azte pare bat, ez, Donostiarra? Askotan psikologikoki ez da erraza izaten, horrezko txandan goiko borrokan egon, jetxi, erori bigarren txandara, eta norbere mailarik onena ematen ez da erraza izaten. Turrieta González. Askotan entzuna dut, Arraunak ez duela diru askorik ekartzen, lagunak bai ordea. Atzo goizian, Donostiatik propio etorri zen tren hartuta Luis González, bere taldekide izan dako Beni Lojorekin konsaltzeko. Santurtzinura. Eta gero buelta. Oso polite historia, Mikel. Oso historia polite. Topo inun berarekin, eguntzan entorra. Zeitezu hemendik eta, auta hau. Urdei behin aritu, Ekigarria. Horixe. Bueno, Donostiarra 4:46. Ara, kateatu. Bai. Eta sartu egin zaio, oraintxe libratu. Begira. Guainikan, Zera falta, kertena faltatu kaelean, hause behartzuen Kaiku. Alukei galanta. 4:46 Donostiarrak. Hondarribia 4:48, San Juanek ere bai. Kaiku 4:55. Eguna ondatu. Bai. Horixe txarra, guzteko modu daukagun. Baina iritu zait, horrazko eramaten dute kerten bat, hain zuzen ere, kaelean hori ez gertatzeko gara. Zezan burualdi. Ez, nabarmena izia sartu da. Hemen errepikatuta. Hor, aurrekalariak ababorretik utzitako Arraunaren taborta, hor txekateatu. Trabatu. Gero txikota. Txikota eta dana kontra. Ezin espaldeatu.
Arraun txikia bildu, eta segundoa pasa. Antxarrak. Eta hau egintzazu kontu, Mikel, esate baterako, konparazio batera, banderarako zaudela, edo ez jaizteko porrokan, edo dena delako. Bermeon, playoffeko lehen jardun handia. Esate baterako. Donostiarrak 3 segundo orain Hondarribia. San Juan bostera, Kaiku 21 batera. Iparrekialdeko Kaiku izan orain sartu da. zailkapeneko azkena litzateke Ares eta Kaboren atzetik gaurko egun honetan. Haize honek iruditzen zait, kalen arteko diferentziak berdindu egingo dituela, eta 3. 4. kaleak, batez ere azken luzean, bueno, hobeak izan ditezkela, estriborrera erantzeko. Vamos a rematar con las piernas. Importante piernas, Ama. Nabarmen asko aldatu da uraren kolorea. Den olio putzu bat, ispilu bat izatetik, ematetik, ara orain. Ataque agresivo. Abre ahora. Hau arkaiz da, azpitik entzuten duguna. Habe, bigarren posturako borrokan du. Zelkapen... Jakina. Beraientzat oso garrantzitsua. Behar bada historiako zelkapenik hoben izango litzateke. Argi dago. Behar badari gabe, bigarren bukatuko balute. Argi dago. Txausti, sartu dena gaur. Veteranoa, baina... Gogorra, ofizioa dakiena. Ofizioa ezagutzen duena. Gainera, bere garaian Zarauzkoen batan ere jardundakoa. Donostiarrak Hondarribiari 4, San Juan 9 dago. Anarkaitz. Kaiku 27, Pablo Akuz baino 6 apalago. Ziabogan gora bere izan eta dago. Orain ari da, hanka egiten. Hogeita emezortzi pala da. Arrunketa manejatu. Nama Guadalupekoa. Zerranketa diferentea, Zenbat gehiago itzan eta hartzen duten bukaeraraino hauek. Ontziaren navegazioa hobetzea, hori da helburua. Eta gauza bat oso garrantzitsua. Hemen estilo denak dira honak edo denek funtzionatu dute. Bakoitzak berea du. Arrunlari egokiak izan behar. Eta maisuak, bakoitzak bere liburuak gauza garbi edukitzea, zer nahi duen, hori da garrantzitsua. Bakoitzak zer nahi duen. Kaiku amildu da. Bueno, Kaiku gaurko estropada, bota du kareletik. Seriotasunez, Tirolak agintzen duen bezala, amaitu egin behar da lana, baina lehen Ziagoako gora berak ondatu du hauen jarduna. 6 segundo, Itraineru, Donostiarrak Hondarribia. Hor atzetik dago oraindik asko jokoan, eta bigarren erdi osoa falta. 3 segundo une honetan Hondarribiaren alde. Joseba. Bila lasai etortzeko, abaniko pixkatekin. Olatu luzea, ara. Gaurko olatua olatu luzea. Baina, luzea. Anan, begira. Postura horretan kanporantz. Eta GPS agora. Bueno, lan erditan, hementxe dira. Aurretik Garbi, Torrekoa bigarren Trainerua. Eginda mandio, oso trabezartuta. 9:51. Zori gabe, Guadalupekoak. Hondarribiak 9:58. Ondarroak baino 2 gehiago eta Lekitzarren denbora. San Juanek 10-0 bat. Aizearen lanak ere bai hori. Hori da, antzematen da. Kaiku, oraintxe, hasi da. Bai, hala da gehitxo galduta aurrekalaria. Begira hor, Kaikuko aurrekalariari, Daniel Gartziari zer gertatu zaio. Han, lehenbiziko Ziabogan jaso dena jaso ondoren, denbora hartu dongi preparatzeko eta 5-6-8 pala lehenago jarri da. Segurtasun falta. Bueno, hirugarren luzean sartu. Haizea 10 kilometrotik gora pasata, 12-13 kilometro orduko ekialdeko ikutuarekin.
Eta bi traineru Donostiarrak Hondarribiari, 10 segundora da San Juan. Minutu erdira Kaikuta. Aurkaria non dauden eta atzera begiratu du, kokatzen, bai. Begira, orain prankaz berriz, Hondarribiak segundo bat, pare bat, tosta pare bat atera dizkio, traineru Arrosari. Bikinamar, egainak. Ikusi du, zerbait behar duela taldeak. Lehen kalean zen eta ababorrera begira, Arkaiz Diaz. Bai. Beste zerbait. Bueno, esango dizut, Mikel, hori lehen behintzat motibo bat zen izan daiteken. Patroiak aurrera begiratzen du eta badaki pranka nora daraman. Baina, homeni da, geuk horrela ikasita, Hondartzaldean edo hemen Zarautz toki oso egokia da, etxeren baterekin edo, erreferentzia hartu, alegia, bide galtzerik eta ez egiteko, zuk naiz eta pranka beti toki batera, nolabait bideratuta eramaten bazaitu atzea ikusi berda zer egiten duen. Hori da, hortik etorri kontu. Urtubia eta Luis González, erritmoa markatuz. Eta horrekalari lanetan, Valentziaga. Bueno, aldaketak eta ipatu ditugu, eta asko neurtzen ditu adibidez Donostiarran, Makazaga jaunak, mugimendu horiek eta plantilla ere, beste batzu baino mugatuago ere badu. Gaur hiru. Adibidez jakin behar du, arrantzaleak komentatu izan dugu, baina Getariak baditu, Donostiarrak utzitako 5 arraunlari. Noski, honen txuenak etxerako gordeko zituen. Eta hala eta guztiz ere, entrenatzaile batzu nahiago dute badespadan plantilla zabaltxeagoa izatea, beste batzuk, konfiantza handia, prestatzailearekin da hitz egin, mugatuago. Bakoitzak badu bere eskola, ez? Plantilla zabalaren nolabaiteko abantaila indargunea izan daiteke, aukera gehiago, estropalari gehiago, eta nabarmen eragozpena, denentzako estropadarik ez dagoela, eta askotan giroa petraldu daiteke. Entrenatzaile batzuk nahiago dute, aukera izan ezkero behintzat, geratu 17 arraunlarirekin, eta nolabaite aldortatik, arazoei ies egin. Donostiarrak Hondarribiari 7, San Juan 14. Finkatu egin dira, tarte hauek. Kaiku 37, Kaikuk badu aukera oraindik, Kabok egindako kronoa hobetzeko. 3 segundu motelago ari da Kaiku, baina badago egoera hori zuzentzeko denbora. Bizi arraunen, 38 paladatik gora, beti Donostiarra. Orain Hondarribiak San Juani, bi traineru sartu dizkio. Zematen da olatua, Bai. Olatua, ondokoa, eta bestetik nabarmen urgaina mugitu. 14 kilometro, orduko. Hori da, haizearen indarra orain, hori markatzen dugu anemometroa. Eta egon kortu egin da. Kanporantz, orain, Hondarribia Donostiarraren abiaduran doa. Ziabogan, 6 segundu, bien artean, orain 7. Vamos a por la boya. Métele bien. Largas, Claro. Eskatu egin du azkar sartzeko, Bai, olatua edarkian zematen da, Mikel. Namunarriz eta bere mutila. Seguirete. Por. Labor salir, se ahoga como un avión, Ni aurra egiten jadanik. Hortxe dira. Donostia. Valentziagak. Bai, begira ze postura duen, Hanka batik egiten du Kael gainera. Oso nazia, nola izola... 15-0-2. Aitzakiarik ez du horrek. Horren baborrek amunarrizik egin du bezala. 15-0-9. Ia 7 segunduko San Juani. Hor San Juan, balantzatxoa. San Juanek 15 eta 19. Ondarro eta Lekitxarra aurretik dituzte. Ia San Juan eta Kaiku, 15 eta 11 markatu dute. San Juan eta Kaiku goitik ondo libratzen duen. Bai. Nahikoa guztu, Bai. Kaiku. Kabo baino, 4 segundu gehiago erabilita. 15 eta 29 Kabo da Cruze. Kaikuk 15 eta 43. Maniobra ostean Donostiarrak
Hondarribiari 6-6, Ziaboako tartea dugu. Hemen, bi ontziak. Gil palak, bai. Hola begiratu den, Josebak. Bueno, oan iruditzen zait, zarkaitzek, lehenbiziko kalea dakarrelako, baina izia honekin eta normalena, natural, treneruak estribor aldera erortzen utziko dituzte. Bi treneruko errenta badu Donostiarrak Hondarribiaren aurretik. Berrogeita bat palan, bai. Bizi arraun. Oso bizi. Eta San Juan dagoeneko, Mikel. Bueno, osoarekin erori da. Bigarren postuko lehia horrekin nabarmen. Atzetik Hondarribiari da. Bere batean, tartea zabaldu dio Donostiarrak, baina ez da gehiago galtzen ari. Oraintxe beste segundo bat, baina... Bigarren Ziabogan, biontzien arteko tartea 6 segundu terdikoa zen. Urrengo Ziabogan, berdin, 6 terdi. Eta orain, 7. Estropada erditik aurrera, paretsu ditugu. Azken luze erdia falta. Han begira Hondarribia, estriborrera, Donostiarra ere bai. 0 kalera. San Juanek egin duena ere bai, haizearen kontuak dira horiek, guztiz ulergarriak. Patroiak eta arraunariak trebe biltzen dira maniobretan, baina gure drone hauen gidariak ere. Bai. Ikusten lanak, non da bilen? Ara, hortzen non da bilen. 8 segundo orain. Zortzi segundoan. Eta Hondarroari 5 segundo. Bueno, gaur Hondarroak kaikuri emango dio, Miguel. Leo pasai ez dago lehenaz gain, behin betiko kolpea. Bueno, tarte oso handia zuten. Hondarroa 10garrena da zelkapen nagusian 51 punturekin, Kaikuk 37, 14, baina gaur beste totzen erdi bat igual joan dira. Lau gutxienez. San Juan galdu du orain desente. 22 segundo. Hondarribiak segitzen du hor, bere burruka horretan. Horixe, 38 pala terdi. Bai. Eta hauek orain, nabarmenigo egiten dute. Erritmoa, sarritu egiten dute asko. Arraunketan. Egira nola mugitzen den. Korputz osoa. Behatzetako askazalak ere erabiltzen dituen treneru eramateko. Ezin da, zan patroi txikia denik, patroi izateko planta honeko mutila da. Altueraz, altuntxona edo... Bai. Ana horitxe, kanporak indarrean, ez da zinele txarra. Begira, beste segundo bat. Kanporako indarrean ari da, hartu du. Horta berri. 20 minututik gora izango dira, Mikel. Txasoaren egoera aldatzen ari da. Orain droneak eskaintzen digun ikuspegi honetan. Bueno, azken txampan dira Jaun Andreo. Bueno, txanda menpean hartu du Donostiarra. Ez da gutxi. Hor da Donostiarra. Azken txampan, bai! 20-0 bederatzi. Hondarroari 2 segundo bakarrik, Begira orain, Donostiarrak lehen postua, Hondarroa eta Lekitxarra lehen txandatik aurretik, 4. Hondarribia, 20-14. Orain San Juan. Bai San Juanentzat, San Juan, 20-10, 5. kokatu da. 4. posturako lehian, Hondarribia gaur puntua galdu ditzake. Berme horrekin eta hortartean sartu dira. Hondarroa eta Lekitxarra. Kabok 20-50, eta uste dut ez duela hobetuko, Kaikuk.
Ez du hobetu. Handa Kaiku. Bai, oraintxe 21-0-0, behin-behineko demora Kaikutarrentzat. Bueno, iragarkientzat azken tartetxoa, eta Orezko txandan orain, lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik favorito nagusia Orillo, eta laugarren kaletik Getaria. Agur bero bat ikusentzuleok, ondartza betetzen ari da, eta haizeak indar pixka bat hartu du. Bi txanda jokatu dira gizonezkoen lehian, Zarauzko Ikurriñako bigarren jardunaldia dau, denborarik onena Donostiarrak markatu du. 20-0-8. Ondarroa bigarren lehen txandatik, Lekitxarra ere txukun, euneneko abesterik ez bi hauen artean. Laugarren Hondarribia, bosgarren San Juan, seigarren Ares, zazpigarren Kabo eta gorabera izan eta gero lehen Ziabogan, momentuz azken tokian, Kaiku. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin baitugu txandan menpean hartu duen Donostiarrako patroia Arkaitz Diaz, zorionak. Bai, eskerrik asko. Konta iguzu, denboratan ikusten da, hemen helmugako balizetan ere nabari da, aldatu egin da lehen txandatik bigarrenera behintzat giroa, haizea atera da, olatuak ere bai, barrutik nola bizi izan. Bai, guk barrutik kolako antzeko zerbait nabaritu, ez? Baina itxasuan ikusten da bai itxasgeruza pixka bat arrotzen ari dela, eta ni uste ere haizea pixka eta altxatu gula, bai. Atzoko estropada eta gero, gaur sailkapenarekin buruan, bigarren postu horren borroka buruan soilik, edo nola aurreratu zarete? Bueno, gaureratu gea, bigarren txanda irabaztea, ez da txandarresa irabazten, da aurkari azkarrak eritu bigarren txandan, da estropada buru hartzea eta lehenengoak sartzea izan da gure helburua. Arkaitz, azkenengo luze horretan 0 kalera, zer gaitik? Bueno, olatu hemen azken aldean pixka 0 kalderun markatzezun, da pixkat baliatuz. Sailkapena, bigarren geratze historiko izango litzake Donostiarrarentzat, jakina kontuan hartuta Orioren gana iristea oso zaila dagoela. Nola aurre egin behar diozue denboraldi geratzen den honi, ez dakiz Zierbenarekin soilik konzentratuz, edo zuen buruan konzentratuz? Ez, egia esan gure buruan gana guztien pentsatzen, ez? Gainera estropa, saiatu estropa bakoitzen aurkitzen ditugun kontestu ezberdinetara balik eta eragokienen gokitzen saiatu, eta gure euneko eman, ez? Hoi da, saiatzen egeana eta gero ikusiko nun bukatzen dugun. Iraia ere hurbil dago, Kontxere buruan bai? Bai, baina esatizun bezala, lehenengo estropa batzukatzea aurretik eta guk estropa bakoitzen gure honen eman bar dugu, eta despistatu gabe bestela atzekoak prest daude muturra sartzeko. Eskerrik asko Arkaitz, zorionak. Bai, zuei, eskerrik asko. Arkaitz Diaz, Donostiarrek markatu dute denborarik onena 20-0-8-78, marka giroa, ikusi dugu Arraun Lagunakek emakume eta gizonezkoen artean diferentzia badago ordutegiari dagokionez, ibilbideari dagokionez eta bar, baina bi jardunalditako eta egun bakarreko marka berriak gaur hemen Zarautzen Arraun Lagunakek ezarri ditu eta ikusiko dugu orain gizonezkoek hori hobetzerik baute duten. Egun bakarrekoa Santurtzi lortua da, marka 2020an 19 eta 23 eta bi egunetakoa 2016 urtean Urdaibaik 29 eta 18. Guazen aurkezpenekin, Ibon, lehen kaletik Bermeo eta Txopan Gondra, Arrobiko... Bai, hausart nola baitere saltzamendi. Gondra, zeran, beste aldaketa atzeko Txopan, Aritz Urtueta ere sartu du, hirugarren tostan, atzo Karu ezo aritu zen, gainerakoan estriborra berdina, eta beste aldaketa Carlos Mañas ekarri du, sartu du hirugarren tostara, Portugues bigarrenera atzeratu, Diego Perez atzeratu, eta beraz, Jera Ikaion gaur, lehorrean. Bueno, bigarren kaletik Zierbena jardungo da, eta Zierbenako entrenatzailea, nahiko azerre, entzun dugu, Eritzek estropadatarian egindako elkarrizketa horretan. Bueno, hausart bai, baina atzo arraunketak aldu zutela. Hori zuzendu nahian, hiru aldaketa. Alejandro Rivas eta Marcos González, estriborrean sartu dira, hirugarren eta bosgarren tostetan, ababorrean, gerrian, Javier Gartzia. Ibanez Arrobikoa estatu batuetara joana da, noski, hor mugimentua Marcos Gonzálezen alde. Hori da. Kupoa betetzeko. Hori da. Bueno, laugarren kaletik Getaria. Getarian atzoko kuadrilarekin, ezta? Hemen hori jotarrak.
Bazen banaka-banaka. Hirugarrena eramango du, Orio nire kontutan, bi aldaketa, Jon Urreizti, sartu da, hirugarren tostan, eta espaldan Ibai Lizarralde. Ibon Arruti aldape eraman du, aurrekalari lanetara, ikusi genuen, Apobrado Karaminalen, postu hortantxe, eta lehorrean geratu dira, Altxerriaritz eta Salbaino Leandro. Eta Getarian aurreratu du, mugimendurik ez dago, atzokoak goi mailan aritu ziren, eta horrekin jarraitzea erabaki du Jon Larrañaga prestatzaile. Begira, Mikel, nola ari diren lau traineruak sartzen Ziabo Garazenen garbi, hau patroi gaztei irakusteko moduko irudia da. Hau ez da kasualitate bat. Nola ari diren, ikusteko modua daukagon, haizearen alde maniobra egiten. Haizean, kontra barka, haizean ondik sartzen den, ari eman behartzaio, nola baite, orain Getaria una ez dagoen bezalaxe, gero, branka pixka bat eman, eta haizeak berak ekartzen du. Zeinen garbi ikusi dugu. Bueno, azter da. Eta bikote haizea momentuz geisteko intentziorik ez, momentuz behintzat, esan bezala, bigarren txanda hasieran agertu zaigu, eta orain di behintzat mantentzen diardu bere indarra. Askoz gorago ez da joango, ez dirudi baina. Ez zaitu ditzen, Mikel. Bueno, lehorretik aginduak eman, bandera txuria goian da, semaforoa gorri, bai, berdea! Balekoa, argi eta garbi. Ezke molada honetan txuku xamarari gara, irterekin eta zuzen eta egoki. Atzo zierbenak egintzen, ikeragarrizko irte. Eta atzo, lau trainerutatik hiru behintzat, bere mailan estropada kategorikoa egin. Bat iruditen ikusten dugun Orio, Getariak urteko estropada, Boiron ere bai, atzo hobetu egin zuen, ez dakigun ondagoen, esperantzaren langa, goitik, muga, eta besteak gauza on asko erakutsi zituena, Bermeo. Orio badezpada, errenta ona bai, baina gaur branka aurretik. Aitzea, 16 kilometro orduko. Orain arteko ufadari gogorrena nabarmen. 17 ere bai, 18 ere bai. Orain di begira, berroi. Markari begira, zailtasunak alde horretatik. Ez dugu markarik izango Mikel, zait iruditzen. Hori da. Bai, keragarria litzateke, Bai. Baina hogeitik bera bai. Gutxko ditu. Bermeo eta Getaria 1 segunduko atzerapenarekin. Bizi orain Getaria, Hogeita meretzi. Konparaketan, Donostiarra baino 3 segundu bizkorrago doa, Orio. Begira, atzo ez bezala, Oriok lehenbiziko luzean dagoeneko branka erakutsi du. Atzo oso bestelako izan zen estropa. Hor, erre bihurri bat badabil. Ea ba, Orio tarrak hemen. Ea zer dioen entrenatzale jaunak. Cabeza fría gorka, Hay mucho trabajo por delante, Venga. Patxaratxu. Burua hotz. Gutza, bero. Begira, Nola esan duen, korrontean, txeman egiten. Hau bertakoa da. Honek. Badaki hemengo berri. Tarte hona lortu du, Orio kasi. Oso ona, honek. Lehenaz gain, talde hau dagoen konfiantzarekin, ikeragarria emango dira. Zierbena, bigarren. Atzo Zierbena tiro bat bezala, atera zen, da gero ordaindu egin zuten hori. Hausart, nik Dani Perez, azerre baino hausnarketa eginda esanaz, horrela, hausardia bai behar da, baina buru pixka bat ere bai. Neurri batean. Ez da txarra gainera, neurri batean, arraunlaria berotzea, nahi izate hori, gero hori gobernatu behar izaten da, zaldia bezala setxokeiak, baina nahi ezpada, orduan bai ez dagoela remedio hori. Esos 5 centímetros acaba. Hemen da, San Nikolas ontzia.
ataque ahora, dale. Zierbenak eusten dio, hori. 2 segundo atera dituzte horiek, baina Zierbena ere hor da. Getaria Laura, Bermeo Seira. Gainentziak kanpora ere bai, Y acaba. ¡Nos vamos! ¡Bat! Dituko du, bizko Ba, goala. zerbait. Bien. Bien. Maria Gesten, Y acaba. Bai, izango da, bai. sentitena. ¡Ay! Esaten dutenerako, Mikel, barruan doazenan. ¡Mantén! Ira bat, patroien sentiberatasun kontua da, sentitzea, arraunketa. Minutu baino gutxiago. Ander Zabala bigarren postuan era bat egonkor, Egonkortuta dago. Hor ibiltzen ditut dantzan ababorrean Peñategia zu eta Jon Lizarralde. Aldapere aurrera eraman du gaur. Bai, ez da lehenengo aldia. Ez, apobran ikusi genuen azkenekoz. Eta egun hartan ziabogetan, Zierbenak denbora hobeak egin zituen Oriok baino. Baina Berme handiko mutila. Ba. Oriok Goiti berako. etxeko arrobiko kakotxa artean veteranoagoiekin altxor bat du. Ba, kalitatea handikoa. Urteari begira, are eta gehiago. 5. arrobikoa derrigorrezkoa izango den garaia. 4 segundo eder, diferentziak. Oriok 4:42, Zierbenak 4:45. Donostiarra 4:46 markatu du, Getariak ere bai, eta Bermeo 7. tokira doa 4:49 kronoarekin. Eta ziaboga ostean Oriok Zierbenari 2-3, Getaria 5 da eta Bermeo Salsamendik nahi baino urrutiago, 7. Begira, Orantxe segituan bizan dutik, ja Laura dagoeneko. Orio aipatu duzu, Mikel, aurtengo Orionen gakoak asko izango dira, eta bat behintzat asko dira. Bat behintzat, nabarmen, lehen aipatu duguna, arrobiko, arraunlari horien kalitatea eta gauzea. Denak bat egin du, patroiak, entrenatzaileak, zuzendaritzak, denak gauz mordo batek egin du, baina faktore horrek ere nabarmen. Eta gero, arrobiko bi gazteenak, oso maila handikoak, altxerritarren kastako bi gazteak, Mikel eta Jon. Bueno, bagoaz, Oriotaren entrenatzaile jauna entzutera. 42, Gorka, tranquilo, sin pasarnos, acaba atrás. 52, palada izango ziren, olatuen gainean, edo? Nik ez diet hartu, alakorik. Seguro entrenatzaileak baietz. Bai. Baizpare. Olatuaren gainean behar bada, zer egin duen, argi. Oandik asko falta da. Estropadaren 6. minutuan ari gara, eta ez berotu gehiegi. Hemen atzetik dago, gerra oso polita Leia, Getaria eta Bermeoren artean. Momentuz esperantzaren aldekoa. Dagoen beste burruka horretan, Zierbena Donostiarra baino segundutxo bat bizkorrago. Eta gogoratu, Zierbenak 125 puntu ditu, sailkapen nagusian Donostiarrak 124. Konfiantza ikeragarriarekin dagoen taldea, Getaria. Nik horren izan barra, Orio alde batera utzi, sasoi puntuenean dagoena, eta batez ere konfidantza handiarekin. Bai. Zan nahi nuen, Ibon, dana alde du hori jo, batetik 12 segundu Berme hori, ikusi non dagoen orain, beste 9 sartu dizkio, Zierbana 12 terdira, orain beste 4 sartu dizkio, Getaria 15 hasieran, atzoko errentarekin gaur beste 8. Hori jok badaki, bandera sakuan duela, eta ez bandera bakarrik, beste jardunaldi bat ere bai, eta markei begira, demoraldiko helburuei begira, ikusita marka giroa zaila dagoela, behar bada entrenatzailearen azken aholku hori bide horretatik doa, ez? Ez dezagun energia gehiegi gastatu, oso ondo daukagu dana, segi horrela, ez? Orain Oriok arreskuri badu, biziaboga, nola baitere, banderari begira, salbatu behar. Eta hor, ez dezagun energia gastatu, baina askotan behar badala, eta kontxari begira ari naiz. Komeni izaten da, egun bat hartu, eta ez entrenamentuan. Entrenamentuan bai, noski. Baina estropadan ere, azelagailua sakatu,
jota aurreko txasizari ere zuloa egin arte. Baina hori aurreko astean egin zuten. Bai. Aurrekoan Galizian egin zuen. Bai. Atzore bai neurri batean, Atzore bai neurri batean. Ez behar bada Galizian adina. Ikaragarria izan zen, erakustaldi hura. Nola, 3 segundu, beste, estutu. Eman eta 6 minutuan amarrateratu. Agur. Argi, Zierbena atzerago ibili da eta, Zuenketa teknikoak azteenak, Argi, Zierbena azkarrago dator orain, 3 segundura urbildu da. Zierbena orain azkarrago dator. Eta Zabalak eta horiek nahiko dute gaur jardunaldia irabazi. Zantzuen, errekorrari begira eta Noski. Bueno, orain, Zierbena 3 segundora kokatu da, eta Zierbenak Donostiarrari, aurreko txandetan azkarrena izandakoari, 5 segundo. Eta beste dato bat, Getaria, ia Donostiarraren denboratan ari da. Segundu bat gehiago ari dira erabiltzen Getariarra. Horrek Tokio honean jartzen du, Getariarren lana, Ondo ari dira, Bermeori hortxe da, 10 segundora. Lehenbizikoan galdu du, Bou Bizkaiak eitxo, Begira hor olatu hartu du, hor, erritmoaren sarritu olatu hartu du, Gorkak. 5 segunduro egin, sartu da. Lan erditan. Hori horentzat. Zierbena oso. 9:43. Zierbenak 9:48. Bermeo, oso ez du. Getariak 9:52, Bermeok 9:55. Beraz, bigarren txandan azkarrena izandako Donostiarra, 3. izango litzateke lan erdita. Maniobra ostean, Oriok Zierbenari 4, Getariari 9, Bermeori 12. Zer esan duen, arnasarekin egin behar du. Zabala jauna, aurrera. No desesperar, No desesperar, remale largo. Zabalaren mezuak oso zehatzak dira. Luze zer esan nahi du, arraunari bakoitzak badaki, atakean bezala, entregan bukaeran, bere lekua zen den. Iritsi batera, iritsi bestera. Iritsi batera, iritsi bestera. Begira, Zierbenak badirudi gaur, Mikel, beste itza patxada den, baina beste temple, beste asiento batekin ari dela, arraunean. Erotu gabe. Erritmoak ere gobernatuago, begira, 37 pala terdi. Orain ikusi nahi dut batez ere gero, ea Oriok atzo eta batez ere Galizian egindakoa egiten duen, alegea, azelera gailua sakatu eta hanka egiten duen. Bueno, dato bat, lehenengo aldiz, Getaria Donostiarraren denborak hobetzen. Getaria 3. litzateke une honetan behin-behineko denbora guztiak gurutzatuta. Donostiarra baino segundo bat bizkorrago, eta Orio eta Zierbenaren artean 5 segundo bat ditu. Getaria sailkapenean gora begira jarri daiteke. Orain Hondarribiarekin 12 puntuko kalera badu, 5. Gaur 3 joan ezkero. Beste 6 jardunaldi, falta izan bukatuta gero. Bermeo urrutitxo, 19 puntu. Bermeo eta Getariaren artean, gehitxo iruditzen zaizkit, salbatzeko. Une honetan, Donostiarra eta Getaria berdinduta izango genituzke. Hortxe daude, 11-12 segundoko galerarekin, Bermeo 14 gero. Uraren kolore, itxasoarena, nola aldatu den, Lehenengo aldiz 20 gora. Bai. Ufada bat orain. Hortan txarin nintzen, Mikel. 20-21 kilometro. 20ko aizeari errespeto pixkat, Bai. Bermeo. Bat. Zer den natura, Beti aldatzen, baina bere nolabaiteko legeak ere baditu. Marea aldaketa, gaur pixka bat beranduago, marea aldatu, aizea sartu. Hor atzetik dago, lehia oso polita ikusteko, Getaria eta Bermeoren artean. Hori kontrolpean darama, estropada, gainera 12 segundu eder baditu, atzo lortutakoak Zierbenarekiko, eta hori kontrolpean daramate. Zierbena Donostiarra baino bizkorrago, 7 segundu bizkorrago, eta Getariaren erronka gaur psikologikoki beste langa bat gainitze izango litzateke, Getariarentzat, Donostiarraren denbora hobetze. Bai, eta Bermeori hori begira. Manuel Bernardez, atzo ipatu genuen, normalean 5. tostan ibilitakoa,
hortxe, hanketik jarri du. Eta Diego Perez ere atzo kontranketik atzera. Bi Galiziar erritmoa markatu zu. Estropako momentua! Anuna, Bira izia da bilor. Listaz! Orai! Donostiakin! Donostiarekin. Hau garaipen bada, nire ustez Getariarrentzat. Izango ez da ba? Donostiarrekin eta... Donostia eta Bermeorekin ari da lehiatzen. Zarauzko ikurriñan. Izango ez da ba? Bere horretan garaipen bada. Elkano berak ere txalotuko luke kuadrilla. Horen beste segundua Oriok Zierbena. Nola baiteko nagusitasun sentsazioa ematen du. San Nikolas ontziak. Oazen, Oriotarren entrenatzailearen hitzak entzutera. Venga, más viento Gorka, no nos fiamos, hay que ganar la regata de hoy, venga. Mezu garbia. Irabazi egin nahi duela. Hori da, txantxa gutxi. Ton hori galtza gabe, baina ongi ulertzeko moduan. Partxoa, arrantzaleen iparra hau. Zerri egiazu, txaurreiztik eta errander zabala. Aiarra aldai, eketik. Alda peria bizua. Beñatik geratzeko. Konturatu, pabor bakoitzari patik geratu besteari geratu. Zenbat mezu, ta. Automatikoki, 14 eta 51. Zierbena oso serio gaur, 15etik jetxi den bakarra. Baita arranka Zierbenari 14 eta 56. Getariak Donostiarrak baino bi gehiago. 15-0 Bermeok 15-0-6. Maniobra ostean, zazpira joan da diferentzia. Orio eta Zierbenaren artean, 7 segundu. Orio emeretzi berrogeitik bera, izan daiteke. Emeretzi eta berrogeitik bera. Zierbena urruti geratu da, 8-9 Istutu tamainan. Bai, bueno, nolabait ere Taniren mezua nik uste dut argia izan dela, gaur bintzat atzo erakutsi genuen, gogo badoukak gaur bururik ez du galdu behar. Bigarren postua seguru xamarra du. Momentu honetan, Orio eta Donostiarraren artean, 16 segundu daude. Getariare bai 16 da, eta Bermeo 17. Une batean parean izan dira. Bai. Lehenengo aldiz, Oriok Zierbenari 10. Zer esan dien, Fresko daudela, bakarre mate pentsatuko du, fresko bai. Ezago nire lekuan. Egunak ere esaten baitira, kirolarian ez daude bi egun berri. Fresko horratzeti doatzen horiek, hori bai. Txakolin pixkat hartuta, horre ontzileak urbil-urbiletik jarraitzen, gozatzen. 11 segundo. Orain bai. Hori jo, ari da berriz ere. Berri izango du. Erabateko nagusitasun sentsazioa transmititzen du. Kontrolpean da damate liga. Ez liga bakarrik, ekaineko 3 txapelketak irabazia dituzte. Urtea etzait iruditzen, Iker Zabaleren ametsik onenetan ere. Seguru ezen. Gauza zitekeen. Gauza bada irabaztea, eta beste gauza bada errenta autoritatea nagusitzea. Eta sentsazioa estropadan. Atzo momentu batean, 5-6 segundu atzetik ibili zen. Alare buelta eman. Eta hori, gazte batzuk ontzian sartuta. Lehen esan dugu, hori bat ditu arrobiko sendo batzuk, baita gazteak ere. Gaur Ibai Lizarralde bera, Oian Manterolak ere bi estropa jokatu ditu, Ugaitza Zigarrak ere bai. Bate mantzionari ere, hankeko, gainera. Ez da, 12 segundora doa diferentzia. Getaria 19. Getaria Donostiarraren denbora markatzen ari da. 5. Bermeo litzateke 22 segundora. Gero Ondarroa eta Lekitxarra, hauen baldintzak lehen txandan onak izan dira eta puntu sorta polita bilduko dute gaur. Hori horren inguruan, gaur ere azken luzean hanka. Nabarmen zabaltzen. Horrek izan nahi du, hor dutela gordeta. Ez direla gantxoarekin iristen, ez. Begira, Getaria eta Ordeiberien artean hanka egin dio esperantza.
12 segundo Zierbena. Agujero. Zuloan, bailaran. Repa. ¿Cuánto queda? Zenbak geratzen den galdezka baten bat, Hori ere jakin behar du arraunlariak, Berindarran neurtzeko. 19 kontuak egiten ari nintzen, 19 eta 50 bueltan izango dugu hori jo, Orain Donostiarrari 20-21 segundo, Donostiarrak 20-0 sortzi, ia bederatzi markatu du, demora ona, markatu dute. Gaurko giroarekin. 10 segundo Zierbenari, Getariari 20, Getaria Donostiarra baino bat bizkorrago, eta Bermeo 3-4 segundora du esperantza trainerua. Estropada, harrigarri egiten ari dira Getariara. Azkeneko 40. Gaur ere, esan beharko du, Hori da, baina gaur orezko txanda. Bai. Eta Zarozko ikurri, Este behin izan zen laugarren urte Getaria 86an edo 85ean. Getariarik onena, aro modernoko Getariarik onena ikusten. Eta beste dato bat, Oriok nagusitasuna handia du, aukera ere bai, kale aldatzeko, beste zerbait bilatzeko, zertako. Segi, hemendik. Hor da, azken txampan Orio. 12. aldiz nagusi Zarautzen. Oriok, 19-57. Azkenean... Bai Zierbena. 10 segundora, 19-58. Horta Getaria. Bai Getaria. Donostiarraren aurretik, 20-0 Bermeo Donostiarraren atzetik eta ara Ondarroa eta Lekitxarraren artean. Behin-behineko kronometrariarekin Bermeo 20, 11 eta 22. Ondarroak 20, 11 eta 10 markatu du, eta Lekitxarrak 20, 11 eta 52. Hor tartean da Bermeo momentuz. Izan daiteke 5. eta izan daiteke 7. Hori da. Oriok 19-57. 11 jardunaldi irabaziak ditu Oriok. 14 jokatu eta 11 irabazi. Marka 14ean da, ezta? Urdaibaik pasa den urtean jarri zuena. Joan zen urtekoa. 14. 20-tik 14. Hori hortza ere, usturezko. Bueno. Zierbenari 10 segundu ia 11. Eta Getaria 3. Haundia, Getariaren posa, ez da gaur... 2 segundo pasako. Aizeak eramaten duen horietarikoa izango, Donostiarrari, Bermeori aurrea hartuta, Getariaren esperantza. Bueno, hemen, datuak, gaurko zailkapena. Oriok, 19-57. Bigarren Zierbena, 10 segundora. Getaria 19. 4. Donostiarra, 5. Urdaibai, 6. Ondarroa, azkenean Urdaibairen alde izan da bideo finisharen datu hori, 5. beraz Urdaibai, 20, 10 eta 88, eunenekotan, atzetik 22 eunen gehiago Ondarroa, gero Lekitxarra, 8. Hondarribia, San Juan 9. Ares eta Kabo jarraian, eta azken tokian, lehen Ziabogan gora bera izan, eta gero Kaiku. 2 egunetako denborak batu, eta denborak hauek dira. 20-19 eta 58 marka, 20-19 eta 18an. Aizeak eraman du noski aukera hori. 20-19 eta 58 2 egunetako denbora kontuan hartuta, Orio Zierbenari bigarrenari 23 segundo. Getariari 25. Urdaibai 35era, Donostiarra 54, Hondarribia 52, gero Lekitxarra, Ondarroa, San Juan, Ares, Kaiku eta Cabo da Cruz. Zailkapen nagusia begiratzen badugu, Oriok 164 puntu ditu orain, eta Zierbenak 126, Donostiarrak baino 3 gehiago. 4. Bermeo 121 punturekin, Hondarribiak 113, Getariak 103. Begira Iker Zabalaren posa.
Irudia, Etorri da Oriora, badaki oriotarrentzat, Zarauzko Ikurrina irabaztea zer den, gazte eta nagusi hortxe dena. Bueno, zelkapena ikusita, argi dago zein den hemen nagusi eta nolako errentarekin gainera. 126 puntu ditu. Zierbenak 28. Errenta izugarria da. Keragarria. Bueno, Urdaibai laugarren hortxe kokatuta dago, Hondarribiari 8 puntu Bermeotarrek, hori neguan, helburu bat bazen Bermeotarrentzat, ziklo aldaketa horretan eta bar, hor mantentzea eta hortan dago, laugarren tokian. Aurrera eritz! Gurekin baitugu, Orioko aurrekalaria, Ibon Arruti, Ibon, zorionak. Bai, eskerrik asko. Galdera zen, zer suposatzen du Zarauzko Ikurrina irabazteak Oriotar batentzat, ikusi besterik ez dago inguruan eta baita zuen traineru barruan ere? Bai, azkenen Zarauzko bandera beti izan da oso preziatua arraun munduan. Guretzako gertutasunagatik eta beti ondan lehiagatik getari Zarautzekin eta inguru hontan. Eta estropa 2 egun eta izan da, kontxan oso berdintxua da, bai, bandera hau espeziala bihurtzea. Nik uste arraun mundun ez hori jontza bagari, danantzako aitara pixkanaka bihurtzen, bandera oso handi bat. Ibon, esan genezake, traineru barruan veteranoetako bat zarela, ez zaitut ona kasualitate zigo, oker espanabil 2017an azkenekoz Oriok Ikurrina irabazi zuela, zu ere barruan zinean, ordua zen berriro irabazteko. Bai, azkenen urte kaskarrak pasa ditugu. Aurtengo urtia oso polita izaten nahi da, exigentia, baina oso polita. Nik uste arraunlari danak olako urte batzuk bizi nahi dituela, eo esperantza horrekin ite deula lan, eta gu behintzat saiatzen egia aprobetxatzen. Ibon, atzoko alde handia zen zuen aldekoa, baina gaur hasiera-hasieratik espekulazio hori biderik ez diozu utzi, hasi eta buka nagusitasun handiz zabiltzate oro arraunean demoraldi honetan. Bai, arrokei handitik gabe, baina bai, azkenen beste txalupake, beste ekipoke, aurreneko largua, aurreneko luzia, pixkat hipotekatu bezala ite du, badakitelako atzea gelditu ezkeoke oso zaila dela, eta atzo guk sufritzea tokatu zitzaigu lehenengo biluzetan, geho buelta eman genion, eta gaur hasieratik atera geha, kaliare egile esan pixkat aprobetxatu indeu, kanpoa lagundu itezigun eta aprobetxatu indeu. Ibon, txapelketa guztiak zuenak, liga ezin hobeto bideratuta, kriston aldearekin bigarrenarekiko, kontxa atarian, urduri, responsabilidade ardura puntu horrekin, ez dakit nola daude traineru barruko animo horiek? Bai, azkenen nahi gabe arabeira gaude. Liga polita da, liga nahi deu, oain gaina liga ezin deu galdu, baina hori jontzako eta gutzako kontxa ez irabaztia, ez dut esango frakaso bat izangoanik, baina pena handi bat izango litzake. Txapelketa danak irabaztia kriston polita, oso ona, hori bilatze deu, baina gu buruan kontxa gau. Ardura hori behintzat hartzen duzu? Bai, eta lehen esan detena, arroketik gabe, guk hori nahi deu, ilusioa hortan dakau, ilusio berezit eitegu, hori jontzako kontxa da arrauna, eta gu saiatu berdeu ara ondo aldatzen. Ibon, gehiago ez dizut demorarik enduko, disfrutatu, ez da urtero Zarauzko Ikurrina irabazten eta? Ez urte pila batetan ez biraz eta aurten behintzat aprobetxatin dugu. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, Ibon Arruti jaunari. Hau bizarri gabe, Halako sortzua egin, 20 minutu hor eman da burua hotz eta mezu egoki eta zehatza ematea. Ez da erreza, Ibon? Ez, aparta eta garritzen kontxari begira. Esan du aurreko urtetan ere sufrizatea tokatu zaiela. Eta orain, batez ere, hau unea aprobetxatu egin behar dela. Beste gauza bat izan du, urtea polita bai, baina ez dakit gogoan duzu, Mikel, exigentea. Alegia, nire dakiten bat, erkiariko zaie. Noski. Bai. Zabala etorri da, Orio goigoian kokatzeko erronkarekin. Eta ari da lortzen, momentuz. Ari da lortzen. Eta errematea kontxan eman behar dio. Argi dago. Liga istripurik ez bada irabazi egina du. Eta kontxan. Egina du.
Bueno, estropada bikainak ikusi ditugu hemen Zarautzen, azpimarratu behar dugu orain, Arraun Lagunaken erakustaldia, baldintza egokiekin, baina bi markak hobetu ditu gaur hemen Zarautzen, egun bakarrekoa eta bi egunetako. Bueno, patroien zelkapenean, Iñaki Goikoetxea Xaguari gaur 12 puntu, Xanet Jimenori 11, Gorka Aranberrik 10 bildu ditu, Amunarrizek 9 eta Itzagirre Getariarrak 8. Gondra Gazteari 7, Lazkano gero. Rascado, Arkaiz Diaz, Gago, Egaña eta Jimeno jarraia. Eta patroien zelkapenean, Amunarriz da buruan 123 punturekin, Xanez Jimenok 101 ditu, eta hirugarren tokian Gorka Aranberri dugu 97rekin. Azken bi ediziotan, Gorka bera izan da gara. Berak irabazi du, ara, kamiseta eta guzti. Ara. Gustura jendea, Mikel. Bai. Baina kastea jundira, Bai. Agintarien ontzira. Palmaresean 12garrena, esan duzu. Bai. Gero, San Pedro. Kaiku. Eta bazituen, hori da. Hondarribiak eta Urdaibai 5, Santurtzik 4. Eta garailen azken minutu bikain hori ikusiko du orain jarraian, hori jotarrak ikurrinaren bila hurbiltzen diren bitartean. ¡Aupa, Luz! ¡Vamos, Andrés! ¡Aupa, Urresti! ¡Andrés! ¡Recto y arriba! ¡Arrián, última la tuya, vamos! ¡Bellat! ¡Dale su bolita! ¡Va, pelota! ¡Bien! ¡Bien! ¡Bravo, Aitor! ¡Costi, vai! ¡Aupa, Dape! ¡Sigue! ¡Dale, Marcel! ¡Ay! ¡Ay! ¡Hostia! ¡Casi! Banaka, Miguel. Nola animatu dituen, eta hor batez ere etxekoak eta horre txopaldean daramatza zepoza, horre lehenbiziko aldiz irabazteko lankideok Mikel Altxerrentzat, Adurrentzat eta abar. Halaxe da, aurrera erit! Gurekin baitugu Orioko entrenatzailea, Iker Zabala, Iker Zorionak. Ba, eskerrik asko. Poz berezi batekin ikusten zaitut, ez dakit asko dezio zenuen gaurko ikurrina, iaz badaki zer gertatu zitzaizuen Urdaibaiken, hala da, o nire impresioa da? Hala da, bakigu, danontzako, Zarozko ikurrine oso importanti da. Kontxak endute, historikamente, igual sarrena, ero sarrenetako da. Eta, ibasi dote zorionez, Bermeokin, Santurtzikin, baina, ostras, Castroekin bebai, baina horizokin ere bastie ikusitxe zelan dauen jentez beteta, enbarkazinuek danak horiz jantzita, eta oso politxe da. Baina, bakigu, liga bideratuta dauela, oso alde handiakin, orain arte esan dugu errekorren bila jungo garala, baina kontzaren bila bai jungo garala. Bai, Ibon Arrutirekin hitz egin dugu eta buru belarri hori duzuela sartuta, kontxa eta kontxa. Bardin diotzut, horizontzako kontxa irabaztide gauzan dize da, kontxarik gehien dakoien kluba horizo da, eta gure asmo izango da, Palmares hori handitzutie, baina bakigu, ez dela izango erreza. Emoten dago erreza dela, garaipenak lortutie, baina txut ez dela erreza. Gaur kanpoin itxiote hanbeste mutil, kristolako mutile 10, ondino ez dakizen alineazionik askarrena, gaurko alineazio ez dut inoiz atera, ez da entrenamento bat bera ere, eta ikusten da, txalupa askar due. Estropadari dagokionez, gaur zuri entzun zaitugu, lasaitasun eskatzen zenuen, prezipitatu xamarra altzabiltzen zure mutilak. Bai, atxo momento baten 6 segundu atxetik ibili ginet, eta hori ez da seinale hona estropadak irabazteko. Naiz da gero azkeneko momentuen makillatu egin dugu eta zelan ganera, no? Eta gure asmo izan da gaur, lau luzetan oberenak izatie. Eta hori, presiñoa sartutie ona dau, baina presiño hori kudeatu behar da,
eta kudeatzen horrena Gorka da. Eta gaur behin da, Kristolako estropada, bai Gorka eta bai Arrolarizek. Bueno, Iker, ez zaitut momentu zoragarri honetaz gehiago kenduko, disfrutatu, zorionak, eta hemendik aurrera ikusiko gara elka. Bale, ondo, eskerrik asko. Zorionak, Iker Zabala jaunari hori jotarrei hortxe da, Zarausko alkatea Txurruka jauna, beste zaraustar bati, Gorka Aranberriri, ikurriña ematen. Ze poza, Ze poza! 12. aldiz, Orio nagusi hemen, zarautzen. Hau da, hau poza! Eta garaipenak, bata bestearen atzetik, gauz asko esan ditu, entrenatzaileak, Iker Zabalak, 11 jardunaldi irabazita, 14 jokatu direnean, baina 6 falta dira, eta marka Bermeotarrena 14 garaipenetan dago. Honek berdindu bakarrik ez, honek pasa ere nahi. Helburu bezala pasa, baina horretarako falta diren hoietatik 4 irabazi behar dira. Bai, baina beste kontu bat ere bai, ez dakit harrituta edo, gutxitan bezain garbitz egin dute, aldapeik batetik, eta Zabalak eritzek galdetu aurretik, kontxa berak aipatu. Bai, noski. Eta iruditzen zait, orain, demoraldiaren beste fase batera sartzen dago. Alegia, kontxa hor dago, ez hori horentzat, denentzako, eta banderen eiza ere bai. Eta hor, eta prestaketak eta bar, ez dakit, iztarientzako orain garai hona datozela iruditzen zen. Halako nagusitasuna erakutzita, Oriotarrak normala da, marka bila joatea. Helburu hori ere jartzea, ligan gutxienez, Bermeotarren garaipen kopuru hori, 14 hori, berdintzea. Hemen, Arrauna goian, zorionak Oriotarrei, demoraldi borobila doa hau, eta Iker Zabala entrenatzailearen posa, Gorka Aranberri, ikusi, gizon honen posa, bueno, hau da... Dagoeneko tanden bat ere, bada. Bai. Aranberri eta Zabala eta